Kalean da, aste honetako Anbotoren aleberria, eta oraingo honetan, azalean elkarrizketa berezi bat. Gariri eta Josu Zabalari egindakoa. Izan ere, datorren astean, datorren eguaztenean, Garik disko berria aurkeztuko du Arriagan, eta Ertzainaken urteurrenaren arira, Ertzainaken abesti zaharrak gaurkotuko dituzte, eta taularatuko dituzte bi musikariek. Horrez gain, aste honetako azalean, Neberondon 17 urteko neska batek jasandako erasoaren berri ere ematen du Anbotok. Eta barruan, hainbat albiste, tartean asteburuan izango ditugun kultur ekitaldiak, eta baita zozketa berezi bat ere. Anbotok berri txarrakek plateruenean emango dituen kontzertuetako bi sarrera bikoitz zozkatuko ditu, eta zozketa horretan zelan parte hartu, Anboton bertan duzue informazio guztia.